Zelan zauz? Ondo. Eta zorionak. Bere sasoian esan da, baina Euskadi Literatur Saria ez du edo zeinek eskuratzen, Bueno, ez dakit niri dagokidan horri erantzutea. Bai, zerutik eroritako, infernutik altzatutako sari bat izan da. Espero ez nuena ero ez genuena, baina gustora jasoa. Bueno, idazlea, baina gure sasoikuek izan da, musikaria esan behar dizut, bai, letragilea bai, kantu askorena, eta musikari lanetan be ibilitakue, besteak beste, hortik ezagutzen garelako, musikari izan zarelako, naiz eta beti idazle izan, eta musikara abili izan duzun gazte-gaztetatik, poesia jendearen gana, elerazteko modu-moduen, tresna moduen. Bai, musikariero. Nik beti aipatu izan dute musikarientzat idazle naizela eta idazleentzat musikari, ez? Sorteduna naiz bi maitale horiek izan ditut beti, batetik musika, bestetik literatura, eta uste sekulaz naizela erori ezfideltasunean. Oso argi izan dute literaturara dedikatu naizenean, horri ekin dio dela ez, musika tartekatu gabe. Agian azken aldian adin kontuak izango dira, baina orain beste buelta bat eman diot horri eta adizkidetzen ari naiz berriro ere beste maitale horrekin, musikarekin, eta bueno, noizbeinka saltzen den arro hori erokentzeko eta, elkartzen ez lagunekin eta intimitatean ero urrunean, ez bada ere, saiatzen gara beste buelta batzuk ematen. Aitzakia guretzat, bestak beste, aspaldiko irudi hauek ikusteko, gazte, hasi zinelako, bai poesia idazten, bai poesia kaleratzen, eta esan duguna, EH Sukarrarekin, letragile lanetan hor Mikel Norton, Mikel Gorosabel ezetu, eta Lorelei berarekin sortuta, Lorelei taldea, eta gero bakarlari moduan beste irudizko plazaratuta. Beste musikari askok erabili dituzte, zure letrak? Bai, erabili ero... Kantatu? Kantatu. Bai, izaten dira halako enkarguzko lanak, beti onartu izan ditudanean, laguntasuna medio izan da, eta askotan, nik uste garai baten ispilu izan dela ez, garai bakoitzari, belaunaldi bakoitzari berea dagokio, eta nik uste sorteduna izan nintzela, 80 hamarkadako musika gintza hortan bertan egoten ez, eta uste dut, esatea eredua, baina faltan botatzen dut orduan auzolana, inungo pretensiorik gabe kulturgintzar, sormen mundura nola elikatzen genuen ez, modua bera gustatzen zitzaidan. Sortzen oso gaztetatik, hortxe adinen nahiko pare gabiltzelako Lubaki bandan oso gaztetan sartuta, batzuk gogoratuko dute etxien, Arkaitzkano, Gantzarain eta bar, hor sartuta bebai, hor ezagutzen zaitugu, poesia idazten bebai, hasier, momentu baten irakurri dut, momentuko azarrea, benetan kanalizatzeko tresna, izan zela poesia. Bai, nik uste du badela Peter Pan sindromea bueltatzen gara hortara, ez? Mundu hortara, poesiaren mundu hortara. Nire urtzaroa Eibarko zulo hortan kokatzen dut, ez? Eta Eibarren futbol zalea, poeta, ez? Ez dago beste biderik. Beste ofizio eta beste afizio batzuk ez aipatzagatik, ez? Orduan, bai, gazte hasi ginen, aurten uste dut 25 urte betetzen diala Lubaki bandako lehen bilera hartatik. Gazte eta talentuarekin. Hori neuk gehituko dut, ez duk. Gazte eta talentuarekin, ez talako erreza gaztetan talentua erakusti eta aipatu ditugun izenak, Gari Berasaluze eta bar, oso talentu duen jendia ezadietelako. Orain bebai eta evoluzio bat eta ibilbide bat egin duzuena danok, Arkaitzkano bat esatu baterako, oso gaztetatik idazten ganoraz, talentuz, hasi zinetelako. Ez da ohikoa, bez? Bai, ikusi. Nik uste dut, garai horietan literaturak batu gintuela. Baina gero urtek erakutsi dute, nolabaiteko kulturgileak ginela. Batzuk musikaren
musikan arloa ukitu genuen, beste batzuk arte plastikoena, beste batzuk kazetaritzan murgildu ziren, beste batzuk, baina nik uste literatura guzti hori dela, ez? Sentimenduen anabasa horretan kulunkatzen diren asmo guzti horiek, ez? Eta orduan, hiru urteko iraupena izan zuen Lubaki Banda horri, nik uste dut arrazoia urteak eman diotela, ez? Nire beti izan naiz Lubaki Banda sortu eta 10. urte aurrena, pizkat oraindik ere, ez dakit, olako decepzio kutsuarekin hitz egiten duen garai hartaz, ez? Nik uste dut urteak eman diotela arrazoia, ez? Eman digula. Lubaki Bandari eman dio arrazoia. Aipatu dituzun izenak eta nik ez ditut errepikatuko, ez? Baina nik uste dut... Ez urteekin begiratzen dana, askotan esaten da, egin duguna, duzuena, dutena, askotan ez talako egiten dut honegaitik, baina urteekin atzera begiratu horrek beste leku baten kokatzen dituelako gauzek. Eta iruditzen zait, zuen Lubaki Banda horretan, momentu baten urten zenuena be, bai? Ardi baltzazara lekuan atan, edo zer? Hala, tokatzen zait. Beti esaten dut, Everestera gustora joango nintzela, baina ez dut uste espediziorik nirekin. Bai, nire lana hori da. Nik argi daukadana da, bai Lorelain Lubaki Bandan, bai beste talde batzutan eta, nire apurra usten dut eta onenean ero dagoenean, asebetetan dagoenean, ies egitekoa naiz. Baina hori nik uste dut jarrera ero izaera kontua bat. Badela ere. Eta hortik, hiru gauzatxo irakurriko dizkizut zeure berbak dira, ados gauzan edo ez, Nire poesiak beti ukitu autobiografiko bat izango du, niretzat idaztea terapia da, askatu egiten naiz, eske sentitu? Bai, hala da. Hortaz berandu konturatu nintzen ez, guztot, 80. hamarkada nor Lubaki Bandarekin eta lehen idatziak kaleratu nituen, 2000-garren hamarkadaren erdialdera artero musikagintzari eskaini nion, eta konturatu nintzen 30 urte bete eta horren krisian bazegoela beste, lehen aipatuan beste maitale hau, ez, literatura. Eta egia esan, nola esan, bada krisi ez dakit, hausnarketa pertsonaletara eramaten nauen arlo bat literatura, ez, bizitza bera, eta hala tokatzen zaigu, eta nik ezin ditut bereizi nire mundu pertsonala eta nire mundu profesionala ero sormenezko bizitza hori, ez, eta batez ere oso eroso sentitzen naiz sortu dudan beste unibertso paralelo hortan, ez, abisalia eta erlojugilea eta hortik abiatutako beste bide honetatik, ez. Nire iraganeko ibar hori plasmatuz eta nire oraingo gizarte hau deskribatzen saiatuz. Egingo dugu, horri buruzko gogoeta, beste bat gustatu zaidana, egia dana be bai, poesiak minorizatua eta minoritarioa izan behar du. Hau zelan ulertzen zu? Barre txiki ateratzen zait, baina nik uste dut badela erronka kontua. Lehen aipatu duan izaera kontua eta ez nola esatea zapalduarekin, baina bai baztertuarekin egotearen tendentzia hori, ero joera hori, ez. Euskeraz idazten dut. Literatura idazten dut eta poesiaren generoa zait gogokoen. Mundu minorizatu eta minoritario bat aukeratu dut. Futbola aukeratuko banu nintzen izango, ez? Baina horri ere erantzuten diot. Euskaradun ez banintz izango, nintzen idazle izango. Eta gainera, telebistan ahosa hora zatoz, horrepe kontatzen du, Entzun, erakutsiko tzuti, Bestak beste, sariak aipatu behar ditugulako, nori, bai, amen, venga. Sariak aipatu behar ditugulako, esan dugu, Linbotarrakekin ezerrezu irabazi, bestak beste, Euskadi Literatur saria, eta urtean, bi urterik behin egiten den Iruniriko lehiaketa bebai, azkena eskuartan daukadan hau, hemen bide bat dauelako, maitasun historio bat, okerrezpan hauan, eta hemen berak esaten du Asierrek konstante bat hau nire idazketen ez da, nia, egoa eta gai sozialak gizartea. Hemen, maitemin batetik sortutako nire minak unibertsalizatu nahi hori,
gizartea, zer garan, limboan bizi den gizarte bat, eta nora iritsi gara. Denen mina da nirea apurtxo bet, bakoitzean esperientzietatik hasier zer rezadan bebai, ez dut esango erreza, baina ze politxean iristen zeranien beste batzuen gana eta beste batzuk uler dezaketela nahi dutela. Nik uste dut idazle batek, eta hori falta zitzaigun Lubaki bandako garai horietako nerabe hoi, ero gazte hoi ez, bizitza zela, bizitzea. Idazle batek bizi egin behar du, eta gero idatzi. Zuk aipatu duzu ez, ez dakit aukera baden, ero autoengainu bat askotan ez, baina niri gertatzen zait askotan zerbait idatzi beharra eta ideiarik ez eduki eta arazotan sartu, nahita. Lehen aipatu den krisi kontuak, terapia, ukenduak eta guzti horrek ez. Baina azken urtetan behar bati erantzun dioten 3 liburu dira hauek ez. Zuk aipatu duzu moduan, nitik, ez nola esatea, gai intimistak, gai neurekoiak dira, egoistak, ateosteko itzalak, ni, gero gu, linbotarrak, gizarte ikusteko, gizartarekin adizkidetzeko eta etxaitzeko beste abagune bat, eta gero denen mina da nirea ez, hau da, ni eta gu hortan hastua gelditu den zu hori ez, eta nik horreipatuko nuke empatia. Empatia edo bestaren lekuan, eta kasu honetan, laranja erdiaren, sagar erdiaren, ero poesia zari garena, gerezi erdiaren beste leku horretan geratzea, ez? Ze guztu irakurri dudan, Asier, titulo oso politxea. Bai, denen mina da nirea. Beira hor... Baina bada ez da? Bai. Polita. Denen mina da nirea. Bai. Hor, badago sentimenduak unibertsalizatzeko nahi bat. Nolan esan. Ez zaigu kontsolagarri askotan, esatea, nik ere mina daukat. Zuk daukasun min horren antzekoa, ez? Nire mina nirea da, baina min hori unibertsala izaten da. Ez da bakarrik zauri bat, ez da bakarrik ubeldura bat, ez da bakarrik erraietan halako minbizi gogor bat sentitzen dudala, ero dugula. Historia bat hau maiuskularekin, eta danatu ditugu historiak minuskulekin, horrela maitzen dalako liburua. Bueno, kasu honetan esan alda, ez da? Horrela maitzen den liburua. Bitu Twitterren jarri dut, ez hauz, zare sozialetan? Ez. Erantzun egin behar du zerratik? Ez. Bueno, ez da horrelako despistatuan naizelako, eta... Zu ez da erantzuna jakin dezaketzaitan. Teknologia kontuetan ez oso... Teknologiaz kontuen ez oso zalea. Komplikatu egiten zait. Irakurrita dana, eta gainetik, eta zuzenduko nozu, bakardadie. Bakardadeak erakutsi dit ze kantu eder, maitasuna zer dan. Bakardadea ezagutu behar da, ez da? Gero bakardadie ez dan hori dana jakiteko zein dan. Eta maitasunari buruz baino, sexuari buruz hitz egin dugu bai. Bai. Ez dakit garrantzi gehiegi ematen diogun, ero ez diogun, sexuari, benetako sexuari. Askotan ez dut jakitzen, eta maitasuna bertan dago, eta maitasuna, eta ez dakit ondo ulertuko zaidan, baina maitasunak bere gain hartzen du hartu beharko ez lukeen kontu bat. Dala tratu txar batzuk jasotzearen ordain hori. Tratu txarrak anitzak izan daitezke, bai? Maitasunak hori dakar askotan, bai? Eta garrantzia fokalizatzen dugu azal horretan. Mirena Gurmeabek esaten duen, aipatzen duen azalaren kode horretan, sexuan, bai? Deskodetze horretan. Eta pizkat hortaz dijoa, azken finean hemen, sexua itzaki bada, maitasun
arrotz baten inguruan hitz egiteko, baina aldi berean hemen sexuak daukan presentziak gauza asko argitzen ditu. Batez ere, sexuen arteko, gizon emakume, emakume gizon, generoen arteko gatazka hortan. Ez dakit lotute dauen, seguro baietz, horrela ulertzen dudalako nik, maitasunak dakarren hori, ez da? Tratu txar, komila hartien entzun duguna, gezur bat izan daitekelak hori, goizeko madalenak nork jan dituen izan daitekelak hori. Maitasunak gauzazko dakartzalako. Gero, irakorrikot poema bat, zure baimenarekin. Hotelak, hiri ez ezagunak, oso lorelei dana, oso asier sarrano dana hau, zoriontasunaren bilatze bat, baina beti, ez dakit, antzua dana, baina beti aurrera egin behar hori bebai. Antieroiaren ideia, leku danetan. Bai, autu bat izan zen, nik ez dakit beste modu batera idazten, ez? Urtekin konturatu naiz, nire insula, nire uarte literarioa osatzen ari naizela, ez? Gizagarun itxurako lurralde hori, ez? Abizali izan daitekena, eta bertako hiriburua Hirigorria, eta bertan kokatzen ditute nire desira eta nire zorionerako pauso guztiak, ez? Beti ate bat uzten dut. Nire liburu guztiek, nire sorkuntzalan guztiek badaukate tunelaren bukaera bat, argiztatu bat. Orain zalantza beti gertatzen da, ez? Ia tunelaren bukaera, ia egun argiak ekartzen digun eguzkiaren izpiak ote diren, ero trenaren larua ero argia den, ez, gugana datorrela, eta hor bukatzen den. Bueno, sorpresa, ez dakigu. Sortzen ari denaren, izen eta bizen propio asko, ezagunak referentzi asko, literarioek, historikuek, musika referentzizek, etorkizuneko dekadentzia horretan esan duguna, pasatako garai honenak, trenari txaroten gauzenin eta markesina baten, autobusari txaroten burutik pasatzen zaizkigunak, garai honenak, baina, historia aurre itotzen dugun bitartien, pasatakoa, historia idazten hasi garela metitu. Esan duguna, beti aurrera egin behar hori, ez da? Bai, izugarri gustatu zitzaidan, Jon Benitok zer idatzi zuenean, ez? Historia nirekin hasten da. Tala da, ez? Bakoitzak bere historia dauka. Larri zero maiuskulaz idazten den historia hori, eta gainera atxez, ez? Historioek atxegabeko historio horiek kontatzen dute, eta horretan ari gara. Gero, zuk aipatu dituzun erreferentzia guzti horiek, ez? Batetik lehen esan dute, idazlearen lana bizitzea dela, eta bizitakoa kontatzea. Eta bestalde batetik irakurtzea, eta ikastea, eta referentziak jasotzea, eta dokumentatzea. Eta egia esan, literaturak niri hori ematen dit. Jardun hori, irakurtzearena, gozatzearena. Berriro ere, minorietan eta kontu minorizatuetan sartzeko baimena ematen dit literaturak. Apurtu bat irakurrita, poema bakoitzen, kasu honetan liburu honen poema bakoitzaren izenburuan ondik nora goazten ulertu daiteke, historia berri idazten esan duguna, minaren usaina, eroriaren besarkada, neskaren ikuspegitik gainera, minaren usaina bestak beste ilekuegaz dauen neska batalako, bikote terapia, oso ondo dago hori, mediokritate hori, gauzak amaitu egiten direla, ez gara hartzen, edo ez dugu hartu nahi, noiz amaitzen daudana, bestie barkatzen dunin edo geure buruari barkatzen diogunien, horri buruzko gogo eta asko egiten delako, barkamenak ere merezi duelako poesia bat. Zer dago maitasunen ostean zer da gertatzen dena? Jose Luis Otamendik hala aipatzen zuen, ez? Gure maitasuna bestena bezalakoa da, bukatu egingo da. Eta liburuekin antzeko zerbait gertatzen da, ez? Bukatu egiten dira, eta gero beste norberaren esku dago, ez? Beste kapitulo bat gehitzea kontu guzti horri, bigarren zati bat hastea, hirugarren bat, horren inguruan dijoa, liburua, ez? Ez da, bai, maitasunen ostean zer dago, beste maitasun bat, beste lastan bat. Ondo amaituta dauz, poemak.
Asier, orain burura etorri zait gainera. Irakurtzen hasten zera, historioaren ganadoa, eta gelan esan dizut, agian hau poesia irakurtzen ohituta dagoen pertsona batek asko zerrazago irakurriko duela, erreferentzia asko, ara eta ona asko, oso ondo borobilduta dauz poemak. Gustatzen zait, amaiera gustatu zait poema guztiena, horrek asko dino be bai. Ez dakit pentsata duzun, amaiera hori, azken esaldia hori, momentu baten borobiltzen zuen inorra maitzen dan. Ez nuen bertsolaritza aipatu nahi, baina ezinbestez aipatu behar dut. Bastara poeta bertsolariz orduen. Ez. Honena poema amaieran dator. Hortik, abia puntua horri izaten dut beti, bai? Ardura horretan, bukara horretan, eta nolan borobildu lehen aipatu duzun bakardadea eta maleta, bai? Baitasunare, hortik abiatzen da, ez? Zer dan nahi duguna, zer dan espero duguna, pertsona, ero gure bizitzaren zati garrantzitsu hau partekatu behar duen, horretatik zer den espero duguna, ez? Eta zer den jasotzen duguna, lortzen duguna, poesia bizitza da, ez? Ez zaio garrantzia askorik eman behar. Bizitza eriotzatik hasten da, eta poesia guztiak azkenengo puntutik hiru puntu horietatik hasten dira, ez? Poesia bizitza da, irakurri dut beste unien, sare sozialetan, Josepe Ungaretti poetarena da, poesia da, barnean sekretu bat daraman einean. Asko gustatu zait. Bai, bizitza poesia da, sekretu hori deskodetzeko pistak arrastoak ematen dituenean, eta arrasto horien bila abiatzen zarenean, eta hori guzti hori da, poesia guzti hori da bizitza eta mendia, ez? Ironia, humore baltza, badakozu asko, elkarrizketan ikusten da. Zelan erantzuten zuen geusek. Barre hori hortik atorrelako batzutan ematen du ez dela barre egiteko erantzuna, baina badaukasulako puntu hori, ja ezagututa gertu daitekena, kultura zinegotzia mehatxatu dezakegulako, esate baterako, errumaniarra azentoa jarrita, eta estrabismoa daukan lehengusina eskontzen dela, badakigun, ustez oso eskongai hona dan gizon bategaz. Bueno, egingo diogu felazio bat komunien, eskontza egunien, konprobatzeko baietz, horrela bada edo ez, ezta? Bai, humorerik gabe ez ginak inor. Eta humore beltzi gabe, horre, ibartarra izan da besterik ez dago. Pazientzia kontua da. Eta humore beltzez esaten dute, Ibarrera itzuliko naizela, Eibar futbol taldeak, lehen maila usten duenean, ez? Pueto gure lekua berreskuratzen dugunean, Eibar hortan, ez? Eibarrek hori guzti hori eman dit, ez? Poesia eman dit eta humore beltza baita. Irakurriko ez da zu? Ez zara, hala ere, errezitaldiak egitearen aldekue, baneukan hemen, apuntatuta lekuren baten, oso kritiko poesia irakurtzen duten poetekin. Nik neureak irakurtzen ditut eta... Bueno, aspaldiko aipu bazan, eh? Bai. Gaztiek ginen gauz asko esaten ditugulako. Bai, gero ez dakit da, mutu ero astuak ditugula esaten dugun. Baina bai, egia esan ikusten dute beste... Nire lan hori izan da, paperetik poesia altzatzea, beste bide batzuk ematea, beste proposamen batzuk hautatzea, ez? Eta... Gure ari gara gure ikuskizunarekin, ez? Ikasi behar duguna da poesia irakurtzen aspertu gabe, eta asperrarazi gabe. Eta hori oso lan nekeza da. Bai, horregatik nioen, suposatzen dut horregatik, nik ere aspertzeko eskubidea baduka dela poesia errezitaldietan, ez? Besteen poesia errezitaldietan, eta neureetan baita, ez? Hortik joango zen bidea. Saiatzen garena gero da, holako, nolan esan, euskarri anitzekin guzti hori edertzen, ez? Da tarteka goztatu ederrak hartzen. Oso minoritarioa edo majoritarioa ez izan arren. Alicia Zuluen sartzen danien eta untxiak esaten dionien, zer dan eternitatea esaten zonien segundu bat izan daiteke, 5 minutuk be askorako eman dezakete. 5 minutuk askorako ematen dute, 5 minututan izoztu daiteke bi kontinente bereizten dituen urmael bat. Bizitza aldetu, 5 minututan. Nik askotan pentsatu dut honetan. 5 minutuko larru jotze batekin maite mindu zaitezke zure etxaiaz. Egia.
Nire umetokia birrindu zenidaten, horregaitik bilatzen du nire bihotzak 5 minutu irango duen zehaska kantu bat urmalizoztuan. Bai, 5 minutu, Victor Jarak. Victor Jarari buruz. Ekarri zigunez, Amanda eta Victor Jara agertzen zaizkigu, bai, poesia honetan. Bai, eta gainera, amaiera gogorrak, eszenatoki gogorrak, eta gero 5 minutuko maitasuna duten gune horiek ez. Bai, hunkitzeko balio duten berbak dira horiek ez. Ez nireak, Victor Jararenak eta Amandarenak ez. Eta, bai, eta 5 minututan, egia zen, paisai oso bat desizoztu daiteke ez. Eta eszenatoki guzti bat aldatu. Eta tresozko mundu bat erauzi. Bueno, pentsatu eta bizi, ezta? Bestak beste. Aukeratu bat? Bueno. Gezurrak, irakurrikot? Irakurri. Kronologikoki esan nizkizun eta oroimenaren zirkulu maltzurran hiltzatuta geratu zaizkizun esaldi antologikoak zeintzun diren imaginatu ditzaket. Honek kronologikoki esaten dira. Emakume batek 1000 aurpegi ditu, edonora baina zurekin joan nahi dut. Poliki minapur bat egiten dit. Hobe ez bazintudan sekula ezagutu. Bai, nahi dut. Aurki aite izango zara. Umea, galdu dugu. Zoaz infernura, lastana. Ez, txokolatesko madalenak ez ditut nik jan. Bakarrik igaro dut asteburua. Beldurra ematen didazu. Distantzia behar dut. Dagoenekoen agustutaz maiteminduta. Gero arte, kontaktuan gaude. Emakume batek 1000 aurpegi ditu. Nigandik egi askoak izan ziren gezurrezko esaldiak baino ez zaizkizu geratzen. Gezurratagiaren naste hau, askotan egiak nahi ditugu, gezurrez tapatuta egiten duzu horri buruzko gogoeta asko be bai. Liburuen ziar. Behar ditugu be bai, egiak eta gezurrak tartekatuta. Bai, eta isiltasunak. Eta sekretuak, eta intimitateak, eta gune pribatuak, eta ez dugu asmatzen. Eta maitasuna hori da, maitasuna engainu eder hori da. Eta guztire esplikatzeko, nire kasuan poesia dago. Venga, zeure poesia batekin agurtuko gara. Dolores O'Riordanen musika jarri behar dudan arren, Cranberries, hori gaur ezazoiku da, eh? Bai, ba. 80 garralako. Bihar kultura tartean hitz egingo dugu, horri buruz, hitz egingo dugu hartzeri buruz, hitz egingo dugu, Dolores O'Riordani buruz, Tomas Elorriaga eta Ana Beprest daudelako berehala joango gara horretara. Amaitzeko poematxuet, Asier Serrano. Behar nuena. Zu izan behar zinen, ez ezagun maitea. Zu ez beste inor etxera igo behar nuena. Frutak, arroza, pasta eta maitasuna, oskailuan ezin direla izozten utzi, esplikatuko zidana. Nire zilarrezko estei eguneko egunkaria, atzeko aurrera irakurtzea delitua ez dela argituko zidana. Irrati libretako nobelak entzuteko, antenak beherantz okertuta jarri behar direla kontatuko zidana. Nire klitoria horren xamur ferekatzearena, erleak orrasten zenituen garaitik datorkizula, aitortuko zidana. Errekak bere ibilguan daroana, obulu pitzatuaren izurkina ez dela esango zidana. Zer garen, belarrira goxo xuxurlatuko zidana. Gu biok ez garela, ez galtzaileak, ez bazterrekoak, ez zapalduak, ez ahaztuak. Gu biok ez garela, ez limbokoak, ez limboarrak, ez limbotiarrak, ez limbodunak. Gu biok, limbotarrak besterik ez garela ohartzeko ez bada ere, zu izan behar zinen, ez ezagun maitea, zu ez beste inor, etxera igo behar nuena. Limbotarrak, Euskadi Literatur Saria, bestak beste, Asier Sederra. Neurosientziaz jartze ostiorain, aparato batzuk eta ikuskozu nire burmuina mugitu dela. Poesiak mugitzen didalako niri dana. Neurona bakarra daka, Neurona, goiz dakuz. Hau idazteko neurona gehiago, oraindik geratzen zaizkigu. Asier Serrano segi idazten, segiko dugulako gozarazten. Eta esan dako hurbildu, tarteka, poesiara, merezi duelako eta gozagarria dalako.